nagusia erasorik gabe bizitzeko eskubidea dugula. Latza izan da eraso sexistei dagokienez, baina are indartsuagoa izan da mugimendu feministaren erantzuna eta indar metaketa. Besteak beste uda honetan ikusi ditugu hainbat manifestazio, beldurra lekuz aldatuko dugu lelopean, Bilbon, Donostian eta Iruñan. Askok salatu egin dute manifestazio hauen karga simbolikoa. Ez dute ondo ulertu, gaia sakonean landuko dugu. Zer da eraso sexista bat? Zer dago eraso sexisten atzean? Zer da autodefentsa feminista? Guzti horren inguruan hitz egiteko tarte izango dugu gaurko Ertzak saioan. Zeure buruaren jabe, adorez bustiz. Has gaitezen hasieratik, zer da eraso sexista bat? Eraso bat aipatzen dugunean, batez ere eraso sexista bat aipatzen dugunean, bortxaketa bat irudikatzen dugu ia denok nahi gabe buruan, baina eraso bat hori baina askoz gehiago da. Nik uste dut negoziaketa kolektiboa behar duela definizio horrek, ez? Nik ez dut esango hau bada ez da, ez? Nola definituko zenuke eraso sexista bat? Kokatzen dute indarkeria sexistaren barruan, hori kokatzen dute bai, bizi dugun sistema patriarkalean, sexuen araberako botere sistema bat, non gure kasuan ez, gizonezkoak kokatuko lirateke emakumezkoen gainetik beraien boterea eta privilegioa mantentzeko, eta indarkeria izango zen tresna bat non hori mantendu daiteke. Nik uste dut bereziki emakumeok pairatzen dugula, baina baita feminitate eta maskulinitate eredu hegemonikotik ateratzen diren gorputz orok jasaten ditugun ekintzak edo jarrerak izan daitezkenak, ez? Helburu dituztenak, beste pertsona iraintzea, zapaltzea, mesprezatzea, barregarri uztea, iraintzea, mintzea, kontrolatzea. Norberak eraso bezala bizitu badu, eraso bada, eta nik uste dut hori premisa ezinbestekoa dela. Bortxaketa bat izan daiteke edo jipoi bat, baina baita ere izan daiteke zerbait sutilagoa. Orduan zuntzorretan eraso bat kolpe bat izan daiteke, edo norbait ipurdia ikutzea, baina izan daiteke ere txiste bat, izan daiteke txantai bat, izan daiteke begirada bat, edo inkluso isilune bat, ez? Momentu batean ere izan daiteke eraso bat. Emakume baten hitza kontutan esartzea pertsona talde batean, edo tabernetan ere bizi dezakegunak osoa, edo lantokietan, edo zin ere mutan. Bildur barik biluztu, bildur barik pentsatu, bildur barik amestu. Gonbidatuek azpimarratu dute, beldurrak emakumeen bizitzan gehiegizko pisua duela, sozializazioaren ondorioz, barneratua eta normalizatua ere izan dena. Beldurra, hitza, ateratzen da espazio publiko azari garenean emakume askoren ahotan, ez? Beldurraz bizi dira edo bizi gara emakume askotan inkontzienteki ere. Bai, normalizazio totala dago hor. Orain gutxi egindako inkesta baten esaten da, 56% edo beldurregaz gabizela edo hainbat tokietatik ez garala pasetan beldur garelako, ez da? Pentsatu behar duguna da jendartearen erdia beldurrez bizi dela, egoera askotan. Eta beste erdiak daukala ardura bat, beldur hori ez provokatzekoa, eta bi, orekatzekoa, indarkerian erabilera hori. Beldurraren inguruan galdetu nahi nizun, emakume askok salatzen dute beldurrez bizi direla, oso asumitua dugula, oso normalizatua, barneratua, eta askotan ez garela kontziente ere, beldurrez bizi garela.
Bai, azkenean oso txikitatik barneratzen dugu nahi gabe beldurra izatearen kontua, ez? Ezin gara kalean lasai ibili txikitatik, ezin dugu jolastu bakarrik parke batean, orduan ja hortik aurrera goaz dana barneratzen modu inkontziente batean, inkluso helduok ere transmititzen dugu modu inkontziente batean hori, orduan askotan oso zaila egiten zaigu identifikatzea. Gorrotot kale hau. Ez, nik ez doka beldurrik ezak zer, ja, baina pentsatzen dezula nondi joan. Edo, ez, ni badaki nondi doan. Ez, baina ni badaki zekaleti joan. Ergo, pentsatu behar izan dezu nondi joan, ez? Orduan askotan ere guk ere gure buruari trampak edo normalizazio batez egiten dizkigula beldur, ze horiek. Nik uste askatasunezaren sentsazio hori, ez? Nik uste dut beldurra funtzionatu izan duela kontrol mekanismo bat bezala, emakumeok kontrolatzeko eta historian zehar funtzionatu izan du eta gaur egun ere funtzionatzen du, ez? Dana inilun eta norbait agertzen bada. Txikitatik sartu digute beldur hori zainetan, ez? Eta oso errotuta dagoen sentimendu bat da, ez? Egia da zaila dela ere hori kontrolatzea edo deseraikitzea, ez? Badukagula klak bat, sartu digutena gurasoetatik hasita, ez? Kontu zibil etxera etortzean, lagunduta etxera, ez? Hori da. Beldurra ez da beti txarra, batzutan beldurrak mugiarazten ditu, baina kontua da beldur mota ezberdinak daudela eta batzuek mugiarazi beharrean gure bizitza bera baldintzatzen dutela. Ez berdintzen ditugu bi beldur mota, bat igual fisiologikoagoa izan daitekena eta hori funtzionala da, ez? Guretzako adibidez autodefentsa feministaren helburu bat ez da beldurrik sentitzea, ezinezkoa delako, ez? Bost emozio, oinarrizko emozio ditugu, etakoa da beldurra, eta ez dira onak, ez txarrak dira funtzionalak, eta guztiak daukate helburu bezala biziraupena, ez? Orduan beldurra zentzu horretan, alerta egoeran jartzen zaitu, ez? Arrisku baten aurrean, alerta egoeran jartzen zara, nerbio sistema aktibatzen da, eta zure gorputza prestatzen da erantzun bat emateko, izan daitekena kolpe bat eman, edo azkarrago korrika egin. Baina badago beste beldur mota bat, eraikia dena, eta bereziki emakumeongan, bidermila puztuta dagoena, txikitatik jaso ditugun mezu guzti horiengatik. Beldurrak kasu askotan aipatzen zuen Idoiak, beldurrak kasu askotan ez da txarra, beldurrak alerta egoera baten jartzen zaitulako eta benetan arrisku batzuk bizitza honetan badaudelako. Berak aipatzen zuen arriskua dela, beldurren mota batzuk oso barrura sartu dizkigutela, batez ere emakume hori, ez? Bai, azkenean beldurrari beldur diogu eta beldurra da emozio bat, beste bat bezala, orduan jakin behar duguna da beldurrak analizatzen. Beldur barik beldurtu. Eta azkenean beldur horrek funtzionatu du kontrol mekanismo bat bezala, gu ez egoteko toki batzuetan, ordu batzuetan ez ibiltzeko ezakin nondik, ez egiteko ezaki zer, eta gehien bat ez egoteko kalean, espazio publikoan, gauean. Nik uste hor bai deseraikuntza prozesu bat egon behar dela beldur horrekin, ez? Eta zerbait gertatzen bazait? Oso garrantzitsua dela non geratu den mezua. Hau da, txikitan, aitak edo amak esaten dizula kontuz, ez joan bakarrik etxera, zerbait gertatu zaizulako. Mezua geratzen da hor, kontuz, ez joan bakarrik etxean, arrisku bat dagoelako. Eta horren ondoren dator, arriskua dator, eta zu aula zara, ez zara gai horri aurre egiteko, ez zara gai zure burua defendatzeko, orduan behar duzu, zure burua bestuko duen norbait, salbatzailea, printzipio erdina, estatua. Beldurra sentitzea kasu askotan ona edo praktikoa izan daiteke, baina beste diskurtso batetik abiatuta, alduntzetik abiatuta. Bai, nik uste dut, ez dakit zelan aldatu esakegun, baina bai beste emozio bat den enean jakin behar dugula bizitzen beldur horrekin eta erabiltzea beldur hori gure muga horiek gainditzeko eta ez etxean geratzeko edo gure bizitzak mugatzeko. Nik uste dut falta zaigula bigarren pauso hori ematea. Kontuz arrisku bat egon daiteke, baina hori tresna hauek, garatu zure burua, zu pertsona autonomo moduan ezi alizateko, hori izan beharko lukela eziketa ororen helburua, pertsona autonomoak garatzea, baina ez zaigu bigarren pauso hori eman, ez zaizkigu tresnak ematen, emakume moduan munduan egoteko edo gertatu zizkigun erasoei eta indarkeriari aurre egiteko. Geratzen da diskurtsoa horretan kontuz, ez zarelako gai, ahula zarelako, ez dako zulako indarrik. Eta behar duzu babesle bat, eta mezua da biktima zara.
Miedo no nos va a parar, vamos a luchar, el machismo en las calles nadie lo puede negar. Egia esan, arrisku bat badago, ez? Baina arrisku horren aurrean prebentziotik bakarrik jo digute, gero ja bigarren partea da kulparena, ez? Zerbait pasatuko balitz, eta ez hainbeste, jabekuntzatik eta alduntzetik eta esatetik kalea eta gaua geurea dira, eta nola egingo dugu kalea eta gaua hauek nire alaba, nire aizpanen lagunak edo gure sentitzeko, ez? Ze beldur hori existitzen da, ez? Ya no siento miedo detrás de la nuca. Guretzat indarkeria egunero dago hor adibidez beldurrarekin, ez? Modu simboliko batean. Emakume bat bortxatua izan denean guztiok izan garelako bortxatuak. Guztioi eragiten digulako zerbait barruan eta guztioi eragiten digulako ja gero guk kalean nola egongo garen, ez? Bildur barik borrokatu. Bildur barik lan egin. Bildur barik saiatu. Bildur barik eraiki. Nazkatuta gizarte patriarkatu eta matxista honetaz. Nazkatuta jarraitu beharreko agindu. Topiko bakoitzaz. Nazkatuta gainean jartzen dizkiguten kate bakoitzaz. Aski da. Puska ditzagun! Beldurra ez ezik, emakume askok errotuntasun sentimendu ere izan ohi dute, are okerragoa dena. Non dago honen jatorria? Jaso dugun heziketarengatik oso garatuta daukagu erroduntasun sentimendua emakumeok, ez? Kulparena da emakumeo daukagun harri handienetako bat, ez? ¿Qué dices, idiota? Guk ere jolasten dugula. ¿Jolastu? A eso se le va a estorbar. Sentimendu honen izaera suntzitzailea salatu dute. Askotan hitz dugu, ja pixkat plano pertsonalea ekarrita, ez? Baina da egon daiteken sentimendu ez produktiboena, ez? Haserreak eman dezake zerbait sortzeko, zerbait eraldatzeko, tristurak eman dezake sorkuntzarako, ez dakit. Kulpak ez du destrukziora besterik ematen. Bildur barik galdetu. Bildur barik aldatu. Bildur barik masturbatu. Bildur barik defendatu. Erruduntasunarena, aipatzen zuten emakumeak ezituak izan gara, etengabe errudun sentitzeko. Errudun sentitzen gara arau sozial bat apurtzen dugunean. Kanpotik esaten diguten hori betetzen ez dugunean, eta egiten dugunean errudun sentitzen gara. Nik erantzun bat ematen dudan momentuan, ateratzen ari naiz niretaz espero den horretatik, ez? Eta feminitate eredu horretatik, orduan zigor sozial bat jasoko dut, ez? Hori ere asumitu behar da eta oso gogorra da, ez? Bagoazen gorputza gaztitzera gorputza, gure gorputza, gurea delako! Erasoekin dela oso argi, ez? Eta hori gainera oso ondo retratatu dute adibidez medioek, ez? Beste gauza asko retratatzen ez dituzten bezala, nola erasotuak gero gaizki sentitzen den ez duen denetxatu nahi edo, ez? Eta hori dena badago kulpa bat, edo bortxatua izan denak pentsaraziko dioten, ez zuela horri bili behar, ez zuela horrela jantzi behar. Emakumeoi naiz eta isildu zapaldu besoak gurutzatuta ezin geratu zentsuraren aurrean alutiko jukatu, patriarkatuari egurra emakumeok askatu. Salaketa jartzen ez dutenen artean, bakoitzak bere arrazoiak izango ditu. Baina asko behar bada izango dira erruduntasunaren arazorik? Bai. Eta nola sentiarazten zaituzten. Salatzeko modu asko daude, salatu dezakezu zure jai batzordean, zure testu inguruan, baina ematen du bide judiziala dela, hori legitimatuko duen eta zainduko zaituen esparrua eta ikusi ditugun gauzak eta asko dago analizatzeko, baina ikusi duguna ze pasatzen prozesu judizialean komisaldegitik hasi eta epaiketaraino oso gogorra da eta hor dago deslegitimazio bat, badago kulparekin jokatze bat eta badago norberak bere burua dudan jartzerainoko prozesu luze bat, ez? Horregatik askotan eskatzen da, asteko komisaldegietan prestatuta egon behar dutela, ez kontzientziatu prestatu. ez? Bai. Eta ikusi ditugu epaileak galdetzen, inongo fiskaltza galdetzen nola zendazen gartzita, zenbatean zenuen, eta ez galdetu aldi berean gozaberak esotzaileari, ez? Horregatik mugimendu feministak beti eman dio legitimitate asko emakumearen ahotsari, horrek ez duela esan nahi gainera arrazoia ematen zaiola de facto, baizik eta posibilitatu behar da erasoa jasan duenak leku seguru eta konfiantzazko batean relatoa egitea eta horrei balio ematea. Relato horrek, edo gertakizun horrek, esatea, bai, hau eraso bada, jasan duzun hau da, ez daukazu kulparik eta gero erabaki nola egin, ez? Emakundeko zuzendariak goraipatu nahi izan du jai batzordetatik egindako lana. Azpimarratu nahiko nuke, herrietatik eta hirietatik egiten den lana jai inguruan, ez?
jai batzordetatik eta jai batzordetan parte hartzen duten hainbat erakunde, emakume mugimendua eta bar. Kontzientziazio gehiago egotea lortu da atzetik lan bat egon dalako. Beldurraren aurrean, aluntzeak duen garrantzia azpimarratu dute. Ez, nahikue da. Ez naiz beldur. Ez gara beldur! Emakumeen alduntzea funtsezkoa da eta horretan lanean jarraitu behar dugu. Emakumeak alduntzen bagara, hasten bagara benetan gaitasun batzuk lortzen. Ez esaten, gustuko ez duguna esaten, nahi duguna esaten, beldurrak entzen, muga gorriak markatzen eta prozesu horretan hasten bagara kolektiboki ere ez, gure tokia eta gure espazio hartzen, nahi eta nahi ez bestea mugituko da, edo mugitu beharko da, benetan sentituko duelako bere burua interpelatua ez. Beldur barik esan. Egia da eboluzio bat egon dela, alduntzearen aldetik izugarrizko aldaketak egon direla, baina oraindik badugula egiteko eta emakumeak izan behar garela protagonistak eraldaketa honetan. Ez bagara gu hasten harreman pertsonaletatik, nire kuadriakoekin, nire militanteek ideekin, laneko gizonekin, nire bikotearekin. Ez bagara hasten hor gure mugak markatzen eta gure espazio bitala defendatzen, bestea ez da mugituko nik uste. Hor pausuak eman dira, emakumeen alduntzearen aldekoak eta horretan jarraitu behar dugu, ez? Eta ez hainbeste hori bildurra sortzen inguruan. Egia orain eztabaida handia dagoela ez, adibidez manifa hauekin, eta nik uste dut merezi duela ona azterketa sakonago bat egitea ez. Askok formak salatu zituzten. Mugimendu feministak badu bere irakurketa propioa. Galetzen duzun, izan ere iritzi asko entzun ez dut Baionan ari da, eta egia da, berdintasunaren alde dagoen jende askok ez duela ondo ulertu manifestazioen helburua. Nik uste manifagoen helburuak hiru direla. Alde batetik emakumean ahalduntzea, beste batetik beste mota eta forma batutako erantzun bat ematea eta hirugarrenik erasotzaileak zuzenki interpelatzea. Azaldu dutenez, elkartasuna eta alduntzea baziren helburuetako batzuk. Orduan lehenengoarekin nik uste dute, benetan erabilgarriak direla olako manifak emakumeak ez alduntzeko. Idoiak nabarmendu du manifestazio hauek mugimenduaren batasuna indartu zutela. Beste helburu bat, bigarrena esan dudana, erantzun bat ematea, baina erantzun bat beste plano batean eta beste pauso bat emanez. Ez dago bizitzen dugun indarkeriaren tamainarako erantzunik, eta ez aipatzagatik indarkeria estrukturala eta politikoa eta ekonomikoa. Jendeak ere honik gaina uste, pentsatzen dula, daudela 3-4 goian pentsatzen, nola ingo dugu, gure baseak bidaliko ditugu aurpegia ez da eta ez. Mugimendu feministak ez duela funtzionatzen. Mugimendu feministak autonomoa da eta autonomia horren barruan autonomia asko daude. Hau ateratzen da behar batetik. Nazkatuta egotetik, beldur hori aldatzetik, oso gorputzetik ateratzen den reakzio bat da. Emozionalki hor kolektiboki estasi bat gertatu zela eta joaten ginela, eskualtxatuta eta benetan sentitzen zenuela eta adierazten zenuela emozio bat ez. Euskal Herriko mugimendu feminista oso batuta dago, oso argi ditu bere lan hildoak zein diran, bere borroka hildoak zein diran, eta nik uste dut oso tramposoa dela egiten nahi da irakurketa hau, ez? Aurpegiak kristalita eta beldurra lekuz aldatuko dugu, esaten ari da jendea, oihukatzen ari da jendea, da jende bat 1000 modutan egunero lan egiten duna indarkeria sexisten aurka. Eta argi esaten diregu, ez ditugula horiek begira da. Eta da jende bat nazkatuta dagoena momentu batean. Eta uda honetan,
arrautsa altxatzen da manifauekin, eta ez euki dugun 100 erasoekin. Jendeak sentitu du horrela hartu nahi dituak kaleak. Badakilako urrengo jaietako 7, 5, 10 egunetan ez ditula bere sentituko kaleak, eta eskatzen du ordu erdi bat bere esateko eta esateko ez daudela presan hartzeko. Hortik, hori indarkeria dela esatera, ez segurako falakia dela eta segurako hipokresia eskatzen dula, ez? Inorrek ez du hitz egiten radikalitate matxistaz, inorrek ez du hitz egiten violentzia hori da. Gure ez goa, inorakatzen edo palizak ematen, oso maila simbolikoan geratzen dira manifa horiek, baina ja bakarrik apurtzen duen iruditegiak sortzen duen ezin egona, hor nabaritzen dira lehenik dauden erresistentziak. Holako manifestazioak egin izan ditugunean alde hori agertu dugu. Eta jende asko diskolokatu egin da. Eta segurazki batzuk ez daude ados, ez delako gure paperean, gure rolean sartzen. Erasoen aurrean autodefentsa feministaz armatuak daudenak. Beste dozein egunetan... Nik dakidala, mugimendu feministak oraindik ez du inor egurtu, ez du inor erahil, ez du inor eraso egin. Kaleak hartu ditu, modu simboliko eta performatibo batez, esan ez nazkatuta gaudela, eta erasotzaileak eta erasoak onartzeko prest gaudela. Entzun dugu maila simbolikoan egin ziren manifestazioak, baina Emakundeko zuzendariak hortxe kokatzen du bere kezka. Bere ustez, ekimena egokia izan da ere, behar bada ez da kontuan hartu, aldez aurretik hausnarketa egina zutenentzat, zaila izango zela, helarazi nahi zen mezua ondo ulertzea. Nik uste dodana da, agian gizartean, feminismoaren inguruan ez jakintasun handia dagoela, ezta? Dinamikak planteatzen direzenean hau ere kontuan hartu behar da, ezta? Agian gizarte guztiak ez duela ulertuko, zeren eta gizarte guztiaren ezagutza feminismoaren inguruan ez da berdina. Formakuntza bat duen emakume batentzat, edo berdintasun gaietan aditua den batentzat, edo alduntzean izugarrizko prozesua eduki dauen emakume batentzat, edo horretan ibilbide bat egin dauen pertsona batentzako era batera ulertzen da planteatutakoa, baina agian gai horretan oraindik hasi berri edo sakondu behar den gaia den pertsonen aldetik ikusten dena da justo edo hain justu kontrako mezua, bilatzen dugun kontrako mezua. Idoiak dio ulertu dezakela Emakundeko zuzendariaren argudio hori neurri batean. Zentzu batean ados egon naiteke, depende ze hiru helburu hartzen dituzun, betetzen da edo ez da betetzen, iguala egia zuri. Emakumeak alduntzearen helburua bete dezake azkenean, emakume batzuk edo igual feministak izan daitezkenak edo kontzientzia minimoa daukatenak behar hori sentitzen dutelako. Erantzun bat ematearena, ez dakitze puntutaraino betetzen den edo ez den betetzen. Emakunden uste dute ondo planteatuta daudela manifestazioak, baina beharra da kolektibo jakin batzuei zuzenduta badira bakarrik lortu ditzaketela euren helburuak. Ondo planteatuta egon alda ekintza, baina gertatu aldana da agian beste aldetik edo gizartetik feminismoaren inguruko ezagutz hori hain jorratua ez dagoen neurrian, agian txarto ulertuak sortzea, Emakundeko zuzendariak nabarmendu du bere ustez guztiok ulertzeko moduko ekintzak gauzatzea behar bada eraginkorragoa izan zitekeela. Horrezegatik insistitzen dut, azpimarratzen dut, beharrezkoa dela mezuak danok ulertzeko modukoak izan behar direzela. Eta berak zioen, behar bada bere kezka zela mezua ez dela ondo heldu. Behar bada helburua eta formak ondo planteatuta egonda ere, sektore batentzako bakarrik izan da ulerte erraza eta beste batentzat hausnarketarik ez duen beste sektore batentzat arrotza da, nola ikusten duzu? Bai, izan daiteke, baina nik uste dut gehiago dela lehen aipatu dudana. Azkenean ez gaudela ohituta emakumeko lan ikustea, jarrera horietan ikustea, eta
Eta hausnarketa egina edo ez egina izan, zure buruan apurketa bat dagoela. Eta horregatik batzuei zaila egiten zaiela ulertzea. Bai, hasieran oso txokantea dela, justo aipatu banarengatik, ibiltegia apurtzen duelako, baina gero behin eserita eta jendearekin eztabaidatzen hasita, gero jendeak bai ulertzen du, ez? Eta gero egon daitezke ados edo ez ados, baina bintzat badakite ze helbururekin egiten duzun, ez? Zoritxarrez eta ondo planteatuta egonda ekintzak, lortzen dana askotan da kontrako jarrera, ez? Bilatu behar dugu zela bebai bideak, gizarte osoa alde horretara erakartzeko, ez? Eta askotan, ez jakituntasunak txarto ulertuak sortzen ditu. Igual eztabaida sozial bat beharrezkoa da gai honen inguruan, edo pedagogia egin, ez? Manifabok egitearen arrazoien inguruan, eta gertatu zaigula ere guri, ez? Azaltzen dugunean jendeak gehi ulertzen duela, ez? Idoiak ordea dio, erantzun asko egon daitezkela, ezberdinak baina bateragarriak. Nik uste beharrezkoa dela, benetan, tamainako erantzun bat ematea, ez? Eta ez direla inkompatibleak, halako erantzunak beste erantzun mota batzuekin, ez? Eta guztiz beharrezkoa ikusten dugula pedagogia egiten jarraitzarekin, eta zuen iztatik beti egina pedagogia, beti jarri dugu, ez, helburu bezala hezkuntza, eta ari gara formakuntzak egiten, eta horretan jarraituko dugu, eta ezinbestekoa da, ez? Baina, igual beharrezkoak dira momentu honetan ere olako iruditegi bat jendarteak erreakzionatzeko, ez? Eta lortu da, benetan jendartea mugiaraztea eta zerbait mugitzea hor, ez? Eta lortu da fokoa jartzea erasoetan, eta ostras, zer gertatzen da hemen, eta gero igual izan kritikatzeko ere, ez? Formak edo moldeak, baina igual olako bat egiten ez baduzu, ez da dituzten zuten, ez? Mila frentetan egiten dugu lan. Egunero hori gara indarkeria sexistan aurka pentsatzen, berpentsatzen, eskatzen, lantzen, heziketa ematen dugu, formakuntzak ematen ditugu, pedagogia oso zaritzen gera, eta erasoa jarraitzen dute esaten. Idoiak beste ideia jarri du mahai gainean. Bere ustez, manifestazio hauek sortutako polemikaren benetako arrazoia izan daiteke, emakumeen gainean eraikitako irudi apurtzeak urduritasuna sortzen duela. Gauzak aldatu nahi zituzten pertsonen artean behintzat. Nik uste dut ere adibidez manifabek erantzuten diotela lehenik egin dugun indarkeria simboliko horri, ez? Azkenean, esan badugu jendarteak biktimaren posizioan kokatzen gaituela behin eta berriro, eta ez digutela defendatzeko tresnarik ematen, manifabekin justo kontrakoa bilatzen da, ez? Eta emakumearen den irudi ahul eta biktima horrekin apurtu, eta beste emakume eredu bat erakusten da, ez? Eta emakume agresio bat, emakume empoderatu bat, borrokatzeko prest dagoena, amorrua erakusteko prest dagoena, eta azkenean horregatik sortu du hainbeste resistentzia, ez? Jendarteak ez dagoelako prestatuta emakumean ere irudi hori ikusteko, eta ez du onartzen. Emakume agresio bat ez da legitimoa. Jendarteak ezin du onartu, ez? Indarkeria erabiltzen duen edo erabili dezakeen emakume bat. Aurrekoan beste programa batean esaten zian batek, baina ez moduak, ez? Beste modu batera eskatu behar dira gauzak, ez? Badakigu zer argumentazio hori esaten nianik. Zuk uste dut ez dela beste modutara eskatzen? Igual aurpegia estali behar duzu ikusia izateko, eta hori bai lortu dela, eta guretzat oso positiboa da, behintzat eztabaida bat piztu izana gai honen inguruan. Orain normala dena, orain dela 10 urte radikal zen. Nik uste erantzunen gai honekin hor dagoela trabarik handiena, jendartean. Bai asumitu izan dela ja sozialki erasoak badaudela, eta gaizki dagoela emakumeak erasotzea, eta hori herri guztietan egitetu kontzentrak erasoak salatzeko. Baina erantzun badagoen momentuan, orduan ja jendea ez dago ados. Eta ja pasatu zara, eta esketzen hainbesterako, eta hor dago, erantzun bat ematen den momentuan dago zigor bat, berriro ateratzen garelako biktima paper horretatik. Iazten garelako gure gaitasunak erakusten, ez? Eta adibidez, uda honetan Gasteizen edo Azpeitin gertatu diren kasuak horren adibide garbiak dira, ez? Oraindik ezin dugula erantzun bat eman, ez? Geratu behar garela, erasotuak izan gara salatzen, ez? Eta punto. Diskurtso hori sistemak asumitu dezake, ez? Eta asumitu dira, gaizki dago erasotzea.
baina zer gertatzen da erantzuten dugunean. Sigo sin apuro, si tú estás ahí escóndete en lo más profundo, porque te aseguro que yo de ti no huyo, paso por tu lado apretando bien los puños. Iruditegi apurtzaile horren arira autodefentsa feministaren inguruan ere arituko gara. Askorentzat, oraindik ere, emakume batek indarkeria fisikoa erabiltzea ez da zilegia, bere burua bortxaketa batean adibidez defendatzeko bada ere. Halere, autodefentsa feministak abizenak berak dioen bezala defentsa fisikoa baino askoz gehiago dela azaldu digute. Nola definituko zenuke edo zein da autodefentsa feministaren helburua? Jendeak usten du goazela Mortal Kombat egitera ez eta autodefentsaren lehenengo fasea ezinbestekoa dena da definitzea zerran eraso bat eta identifikatzea zenbat eraso bizitzen ditugun. Nik uste asko lotzen dela defentsa pertsonalarekin eta teknika fisiko batzuk ikastearekin, ez? Eta, gure tailerretara emakume asko hurbiltzen dira hori ikasi nahi dutelako, ez? Eta beraien beldurra delako, etxera joatea gauez bakarrik. Oso positiboa da emakume horiek etortzea, joaten direlako beste gauza askorekin, ez? Eta benetan eskertuak ateratzen direla, eta inoiz ez direlako igual egon olako espazio batean, eta konturatzen dira gauza pilo batetan. Egiten duguna da indarkeria kokatu. Osea, indarkeria sexista zer da, kokatu testu inguruan. Ez ikuste arazo pertsonal moduan, baizik eta arazo kolektibo moduan. Halere, izenak berak dioen bezala, autodefentsarako tartea ere badago. Eta gero, autodefentsa feministaren klabea da, jakitea daudela erantzuteko modu asko, zure burua babesteko modu asko, eta batez ere denak zilegi diala. Eta hori da gehienak gustatzen egun emakumeoi? Bai egiten da lanketa ikusteko gaitasun hori daukagula eta eskubidea ere bai. Asko dira, eredu hau zalantzan jartzen dutenak emakumea indarkeria fisikoa erabiltzen, ez daielako zilegi eruditzen, defentsa kasu batean ere ez. Ez goaz erasotzera inor, baina erasotzen bagaituzte eskubide osoa dugu defendatzeko eta tresna guztiak erabiltzeko. Zalantzan jartzen da ere, erasotua denean emakume bat, kasu horretan ere bere burua defendatzeko indarkeria fisiko erabili behar baldin badu erabiltzea, hori ere gaizki ikusia dago? Bai, nik uste dut zalantzan jartzen dela eta zoritzarrez gu gara lehenengoak zalantzan jartzen dugunak eta ez duguna ikusten gure burua gai erabiltzeko. Hau genuen lagun bat, judoko Espainiako irabazlea izan zana, eta bortxatu entzun tipo batek. Berak akatu zezaken tipo hori, ez zeukala teknikarik baizik eta ez zuela sinisten edo ez zuela sinisten zilegitasunik erantzuteko, ez? Hor badago jabenkutza eta alduntze prozesu bat lehenengo hori dana. Autodefentsa feministaren premisa da, zu erasotua balin bazera, erasotzeko eskubidea edo defendatzeko eskubide guztia daukazu. Indarkeria erabiliz, eskapatuz, mila taktika lantzen ditugunak, ez? Horre egiteko, baita prebentzioaren ere, baina baita indarkeria erabiliz ere. Zure bizitza jokoaz. Nik ondu naiz autodefentsa feminista kurtsoetan ez, eta orain ikasiko dugu ez dakiz zer, ez? Baita ere egiten dalako parte fisikoa, ez? Eta ugal zerbait, eta hori bat ez da, ai ama, nola ingo dut hori, ez? Gaixoa, ze hipotetikoan jarrita, a ber, eta irakasleak, zu bortxatzera dator, edo zu erasotzen ari da. Ez digutera erakutsi, eraitxin digute, ez? Beraiek indarkerian ez dituzte oso natural, tipo bat irreten badiozu kalean jun eta norbaitek muturreko bat ematen diola, akzio-reakzio azkarrokiko dut emanengo dio, guri norbaitek kalean erasotu ezkero 1000 variablekiko ditugu, eraitsi digute kapazitatea bera, ez? Kapazitatea badaukagu baina ustea, ez? Potentzialki kapazak gerala indarkeria erabiltzeko, eta noski gerala. Azken aldian gero eta gehiago dira gizonei ezarritako rolak aldatzearen aldeko apustua egin nahi duten gizonen ahotsak. Esan beharra dago ere gizona askok nahi dutela aldaketa baita ere. Eta haiek ere, aipatzen dute, sufritzen dutela nolabaiteko diskriminazioa aldaketa nahi dutelako. Egia da, maskulinitate eredu batetik ateratzen zaren denean eraso batzuk jasaten dituzula, ez? Gehien bat, orokortzagatik, marikoiaren estigmaren barruan sartzen dena, edo atributu femenino batzuk erakusten badituzu, ez? Zigor batzuk jasoko dituzu, ez? Bai jasan dituzte eraso batzuk, egia da ere, sistemak ere kaldetzen dituela gizonak, mugatzen dituelako gauza ertsi bat izatera, ez? Eta hor, galera asko dituzte beraiek ere, ez?
Baina egia da, niretzat ez daudela emakumeak jasaten ditugun erasoen plano berdinean, ez? Uste nahiko larria dela daukagun eraso kopurua eta jasaten dugun indarkeria orain kupidati nino behintzat ez naiz jarriko. Aldaketan egiten gizon horiekin zergatik esan dugun hori erresa delako erasoen kontra egotea eta ez begiratzea egiturazko horri, ez? Eta nik uste evidentemente denon artean egin behar dugun borroka badala, ez? Hasietan esan duten bezala, baina horrek ez duela eskatzen bakarrik seinalatzea edo esatea, ez? Hori gaizki dago, baizik eta onartzea zenbait privilegio eta zenbat erostasun ditugun guzti horretan. Eta evidentemente, eta batez ere, ez dirala jo puntua. Osea, naiz eta, momentu batzuan sentitu, inkomodo edo hainbat gauza, ez direla erasoen jo puntu. Euren implikazioa, berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde, funtsezkoa da, ezta? Eurek indarkeria eragiten dutenak direzen neurrian, ez? Gero eta gizon bide lagun gehiago ikusten dituzu, borrok honetan? Bai, ikusten ditugu. Nik uste badaudela gaur egun gizon batzuk kontzientziatuak daudenak eta zalantzan jarri dutenak orain maskulinitate eredua eta horiek gure aliatuak izan daitezkenak guztiz, ez? Eta benetan lanketa pertsona bat egin dutenak, eta badakit denak nola egon espazio batean, nola hitz egin, nola geratu isilik igual edo ez izan protagonista, nola ez akaparatu bilera bat edo ez, eta holakoak badaude, eta horiek gure aliatuak dira, ez? Baina nik uste oraindik gizon asko feminista kontsideratzen direnak, baina plano teoriko batean geratzen direnak, ez? Egia da, berdintasun hau, gizarte hau osatzen dugunon pertsonen artean lortu beharko dugula. Pertsona askok esaten dute berdintasunaren alde daudela, baina gero feminismo hitza ez dute sekula erabiltzen, baztertzen dute, ez? Adibidez, feminismoa matxismoaren parean jarrita. Nik uste dut hor pedagogia egin behar dugula eta bilatu behar ditugula estrategiak gizarteari helarazteko zein den feminismoaren benetako helburua. Batzuk bai benetan errotiko aldaketa batetik bizi dute eta bai benetan ikusten da, planteatzen dutela egoera eta benetan feministak direla, baina beste asko oso azaleko diskurtsoa daukate. Aipatu behar da, zelan pausuak eman dira, baina oraindik jarrera aktibo bat eskatu behar jakiela, gizarte osoari, baina batez ere gizonei, zoritzarrez, emakumeen kontrako indarkeria eurek dira eragiten dutenak, ez? Igual diskurtsiboki ados daude feminismoarekin eta feministak dira teorian, baina gero praktikan ez direnak orain feministak, ez? Zein izango zenuke dela feminismoan momentuetako erronka? Asko dira, baina baten bat batzekotan. Mugimendu feministan erronka potente badala, indarkerian inguruko diskurtsoak berplanteatzea. Indarkeria modu zabalenean ulertuta, ez? Uste herri honetan indarkeria modu askotan ulertu dela eta bat dagoela handiena izan dana, ez? Eta horren absentzian bizi geranean, bakean bizi gerala sinistu nahi dugula eta guzti daukagula ardura handia esateko indarkeria asko daudela oraindik, eragiten digutenak modu askotan, horietako bat da indarkeria matxista edo sexista edo erosak. Indarkeria horiek ez dihoaztela inoiz bakarrik, indarkeria matxista baita ere prekaritatea, klase indarkeriak asko gurutzatzen diala, eta indarkeriaren inguruko eztabaida eta debate sakon bat eman behar dela orain, erabakitzeko zer dan bakean bizitzea eta zer dan indarkeriazko horretan bizitzea. Ulertarazi behar diogu gizarteari feminismoa zer den. Eta feminismoak zelan berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde lan egiten dauen. Nik uste dut momentu honetan erronka nagusia dela mugimendu feminista interlokutore politikoa izatea, hori lortzea behintzat, benetako erabaki ahalmena eta boterea izateko.
Eta horrekin batera jarraitzea gure alternatiba feminista txiki horiek gure egunerokotasunean garatzen, orain arte egiten dugun bezala, eta bi erronka nagusi horiek. Orokorrean, mugimendu feministak intziditzeko gaitasuna lortu behar du, jendartea eraldatzeko, bestela gaitezke gure bidea egiten baina inor kasu egin gabe, eta hori gertatzen da askotan, ez daukagula oraindik benetan intziditzeko gaitasuna. Eta gai honetan hori ere lortu behar dugu, benetan entzunak izatea eta benetan gero proposamen errealetan bihurtzeko gaitasuna, eta aldaketa erreal batetan bihurtzeko gaitasuna. Gai honekin eta beste gai askorekin. Pertsona askok esaten dute berdintasunaren alde daudela, baina gero feminismo hitza ez dute sekula erabiltzen, baztertzen dute, ez? Nik uste dut hor pedagogia egin behar dugula eta bilatu behar ditugula estrategiak gizarteari helarazteko zein den feminismoaren benetako helburua. Nik oraindik gusten dudana da, beharrezkoak direla emakumeentzako espazioak gure gauzetaz hitz egiteko, edo emakumeak oraindik ezin dutela gauza askotaz beraien eguneroko jendearekin hitz egin, ez bada entorno edo giro feminista duzula ingurunean. Baina nik behar hori oraindik sentitzen dut, gure artean elkartzearena, gure bizipena konpartitzearena eta elkarrekin alduntzearena, eta benetan tresna horiek elkarrekin konpartitzearena. Ez da erraxa guzti ere uztartzea, eta egia da askotan falta zaigula ere beste botere harremanen inguruko hausnarketa pertsonal bat egitea. Zalantzan jartzea ni txuri bezala ze privilegio ditudan beste pertsona batzuekiko.